antzerki unibertsoaren erdigunea, auzo txiki batean dago kokatuta, bere izenea, Amaroz! Gauza bat esango dizuet. Agaitzek aipatu digun landarea. Euskal Herrian salburuaz gain beste nonbait agertu badaiteke, leku hori Amaroz da. Adoa denok plazara, aupa Amaroz. Eta Xabi Arrieta, Amarotzen inguruan hitz egin behar dugu? Bai, hala da. Esan digute zerbait antolatu dutela handikan. Badago zerbait, Zerbait. Iritsi zaigu. Eta mai galderak erantzuteko preste egongo da? Espero dut bai ez, Espero dugu baietz. Xomorro arraro eta lore arraro badauzkagu auzoan, Bueno, kontatu Xabi, zer dator? Amarotzeko antzerki astea dator. Zehazki, kainaren 29-tik, hau da, urrengo astean, hasten da, eta uztailaren 3 arte. Gu bezala, azken eguna, uztailak 3. Epa, egia da? Gora antzerkia, saiastera adoa denok plazara, aupa Amaroz. Aurtengoa 28. edizioa izango da, ja 28 urte daramatzate antolatzen, antolatzaile nagusietakoa Mai Gorostiaga parte den edo antolatzaile den Intujai teatro bultzatzen du egitasmo hau, eta orain Mai beste azetza bat, galderak erantzutea. Aurkitik ez ara mugitu, baina zure... Beste aldera pasatzen naiz, ados. Bota! Lehenik eta behin, 28. edizioa itxizeate, zer da, zer sanai duzuentzat, ja hainbeste egitasmo edo urte jardutea horrelako antzerki, emanaldi organizatzen. 28 urte pasata oso kuriosoa da, ikusten badugu, ez dakit rekorridoaren programazioa urtez urte, egin dezakegula auzoaren diagnostiko bat, erradiografia bat. Ikusten duzula garai hasiera batean gaztentzako eta helduentzako emanaldiak ziren gehien bat, gero baby boom bat izan zala 2000 urte pasata, eta hortik hasi ginen umentzako saio erdi eta erdi antolatzen, eta azken urteetan batez ere publiko familiarentzako, eta berreskuratzen ari dala, gazte batzuk bueltatzen ari dira auzora, eta orduan berreskuraten atzi gara helduentzako ikuskizunak. Beaz, oso politika izango zen horrelako ikerketa soziala edo. Claro, bai. Hau da, soziologia ikuspuntutik, antropologikoki ere, oso interesgarria. Hau da, auzoa aldatu da, ze hori gertatzen da, gazteen auzoak edo aurrez betetako auzoak, 30 urte barru ez dira izango aurrez betetako auzoak, ez? Eta nola aldatzen den antzerki astea bera auzoarekin, bidez egin interesgarria. Aldi berean, gazte pio bat eta ume pio bat daudela auzoan, eta jaialdiak 28 urte baditu ja, orduan gehienek esaten dute, ni jaio nintzenean, hau existitute zela, ja? Horrek esan nahi du ja, rekorrido bat daukalatzean, eta zerbait tradizionala edo bihurtu dela, ez? Betidanik horregondalako. Eta hori oso polita da, porque urtean zer, zenortzu dator, edo baten, oporretan egon naiz da ikusi ez dakit, zer ekarri auzora, ez dakit, nola edo ala, parte hartu nahi dute horrelako, bihurtzen da, ez dakit, Amaroz beti izan da ardatz ezberdinak izan ditu, eta oso bizia da oso partaidetzaldeketik, eta baina da beste tekla bat jotzeko partaidetza hori bultatzeko. Horregatik aurtengo kartela Legoren alegoria baten dugu piezekin, alde batetik auzotarrok nahiko piezak garela, eta beste alde batetik pixkanaka pieza txikien jartzen bat bestearen gainean poliki maitasunez eraikitzen dela horrelako auzoa. Eta ora, bitxikeria bezala, badago baten bat lehenengo ediziotatik dagoena eta urte guzti hauetan hor jarraitzen duna. Urte guztitan ez, baina esango nukela badago artista bat, gehien etorri dela eta urten badator berriro ele, dala Diego Magoa. Diego Magoa Logroñokoa, hasiera batean gurekin zegoen eta beti etortzen zala presmagia egiteko, tailerrak egiteko eta gauzak, eta beidaz honek, historikoa izan daiteke, azken 2 urtetan pintxopo teatron antolatzen dugunean, gertuko magia egiten dugula, eta horten 5
mago euskaldunak daudela, gaztek eta hiperpreparatuta. Eta ordan Diego Magori esan dugu, etorri baino aurten ez duzu magia egingo. Aurten egingo duzu zure beste bitxikeri hori, porque oso aditua da globoflexiarekin. Egiten ditu figurita, nik ikusiet ez dakit, pantera roxa, motorra, txakur bat baino txankur bat aurdun dagola, ez dakit, horrelako bitxikerik egiten ditu globoekin, eta horri biliko da txoko batean, umek eta nahi duna gerturatzeko ikusteko nola prestazio zuzenean horrelako bitxikerik, ez? Diego Mago izango zala horrelako artista bat, ia guztitan egondala gurekin. Eta orain, kartelerari begiratuz, pixka bat entzulei lokalizatzeko, enfokatzeko, zer aurkituko duten amaratzeko aste horretan, lehenik eta bain, astelena, ekainako 29an, atxaldeko 5etan, Intujai antzerki eskolak antolatuta gauza raroak tituloa irakurtzen dut. Bai. Zer aurkituko du hor ikusteak? Amaratzeko antzerki astean daukagu como bi estremo, ez? Alde batetik profesionalak datoz, eta gozatzen dugurekin, baino baita ere tailerrak, eskola, formakuntzak, hor da gure beste potentzial bat, ez? Eta Intujai eskolako bi talde etorriko dira astelenen, 5etan umek, Intujai antzerki eskola, beraiek sortzen dute gidoia, beraiek sortzen dute estenografik, jantzik eta dena. 5 ume daude aurten, ume, nerabek, eta nik ez dut ikusten serie hau, Stranger Things, gauza raroak. Nik ez dut ikusten, baina esaten dute hor oinarrituta, ez daukala zer ikusirik horrekin, baina bidaietuko dute bai denboraz eta bai espazioan motxila berezi bat zuekin esker, eta kontatuko digute horrelako gidoi bat beraiek idatzitakoa. Uste dut, osagai guztik ditu, ez galtzeko, ikusteko, eta akaso beraiek urte batzuk pasata egongo dira profesional moduan, hau ere. Eta egun berean, pentsatzen dut amaitzerakoan, 8etan, Intujai eskola, eta parentesi hartan clown. Bai, clown eskola, helduentzako eskola, bueno, claro, gure eskolan badaude kurtso ezberdinak, ez? Orduan, clown taldeak, Bea Larrañagak zuzenduta, prestatu dute aurten beti ten dute horrelako improvisazioak eta, baino gai batean oinarrituta. Aurtengo gaia, uste dut denok ulertuko dugula izenburua jakinda. Txitxain, emaiok almitxelin. Uste dut, nahiko argi dagoela zeri buruz jongo direla aurtengo improvisaketak, eta ja titularekin jasartzen zara, irripar batekin, eta ez dakit, barraz lertzeko gogokin, ez? Izenak behintzat apuntatzeko gogoa ematen du, Bai, ez? Txitxain, emaiok almitxelin, guazen ja apuntatuko nintzateke, bai? Beste behin haserretu zara Odeiekin Asteartean aldiz, 5etako ordutegian, Ostomia txontxongio taldea, ezta? Bai, atarpen izango da kalean, eta, bueno, txotxongio emanaldi bat. Ez daude hainbeste talde txotxongiokin kalean eta ginola, ez? Garai bateko eskuko txotxongioak egiten dituztenak. Eta, bueno, Ostomia talde gurekin egun ziren egoen dela gutxi, Irunen jarri behar dutela txotxongio parkea, Laizter eta zea hori, Ruben eta Tamara. Eta ez dakit horrelako aparta da, ez? Nire haurtzarora eramaten dit, ez? Horrelako txotxongio kalean, esertzea, eta horrelako bidai bat, abentura bat. Kasu honetan, Milaren sekretua, kontatuko digut, edo jakingo dugu, ze sekretua da hori Milarena, abentura oso polita txotxongioekin, oso partaietz aldetik eta esango nukela aukera ezin hobea familian juteko, eta txale polipabia, munduko piknik eguna da gaur, hartu zerbait, juna marotzera, horko belardietan zerbait hartu, bolera, iturria, eta horrelako ikuskizun batekin gozatu, atxalde ezin hobea. Eta ondoren, Alazne Etxeberria artifizial izeneko... Bai, Alazne Etxeberriak, ikuskizun honekin egon dagoen dela gutxi Donostiko Poltsiko jaialdian, formatu txikiko antzeslan bat, eta esango nukela buelta bat eman diola Alaznek stand-upari, stand-up komedi, monologok eta bar. Baina berak hor barruan sartzen du beste buelta bat gai potente batekin, kasu honetan adimen artifiziala eta horrelako hori, gertatzen ari zau gure gor nortasuna galtzeko edo hipotekatuta izateko, eta oso antzestua, oso elementu teatroko elementuekin osatutakoa monologok, eta uste dut merezi duela parra batzuk botatzeko, eta zer juteko etxera, buelta bat emateko.
egunak aurrera jarraituz, uztailaren 1, asteazkena, lehenik eta behin, atxaldeko 5 Iñaki Carretero egongo da, bere ikuskizunarekin, kaskas deiturikoa. Iñaki Carretero, Diego Magorekin batera, auzotik pasa da, askotan bere ikuskizun berriekin, beti abentura berriekin, eta kasu honetan kaskas, eta badakit entzule amoratua dela gure programa. Igual beste aldean dago guain Iñaki entzuten hau, Bueno, kaskas abentura zein da, eman dezagun, juten gara, baserri baten gaude, eta igotzen gara ganbarara. Eta ikusten ditugu hainbeste trastea, hainbeste gauzak, erdi abandonatuta, erdi hor gutxita aspalditikan, baino altxorrak dira. Eta ze kontatuko digute, ze historioak daude horren atzean, erabiltzen ditu objektu batzuk, txotxongilo gisa, laguntzeko ipuinak, baino batez ere Iñaki kontalari zoragarria da, eta beti bere historioetan murgiltzen gara imaginario batera, ez dakit, beti hor izan dugula, eta askotan pentsatzen dugu ja ez dala existitzen, eta ganbara magiko horren bidez, jungo gara imaginario poli batera. Eta jarraituz, gehi bat konpainiamen, entzuleak o ikusleak zer ikusiko du. Bai, Xabin Fernandezek, azken sorkuntza, azken burutazioa, azken pedrada. Bai, sorti izan dut, zuzendaria laguntzeko, pixka begirada, kanpoko begirada bat izateko, txotxongiloekin bai, helduentzako. Antzerki astean badaude, 3 ikuskizuna jartzen dugu programan helduentzat. Horrek esan nahi du, umentzako ez daudela enfokatuta. Beste guztiak, eta ez dakit, errespetatzen bada hori, gozatuko dugu hobeto, ez? Testu zoragarria idatzi du Xabinek, irabazi zuen 3 jaialdia edo Bilbokoa, Euskaltzaindiak antolatutata. Spoiler bat eziteko, sinosia gutxi gora bera da gizon, bakarrik bizi da, eta bakardade hori betetzeko, berako osatu ditu bere familiko pertsonajek, trastekin eta zaurren aurkitutuko gauzekin. Horreaino. Komeria dauka, manipulazioa, txotxongilo oso bereziak, eta gero, Xabinek bere barne mundua zoragarria da, ez dakit, suzirio bat bezala da. Eta alertzen danean, auskalo, edonoa jun dezakezula berarekin, ez? Nik asko maitu Xabin, ez dakit, iruditza zaite, sortzaile oso gonbidatuta da urrengo astetan gurekin egoteko, bukatzeko zikloa, ea datorra Xabin, bai. Some get away with it for many years and are not punished. Zer gehiago daukagu amaitzen joan bargara? Bai, ostegunean eta ostiralean 4 antzerki edo ikuskizun geratzen dira, auzoetxean, kale ikuskizun bat, Amaratzeko plazan bertan ere egongo da, eta futbol zelaian. Dena batea biltzen dugu. Bai. Osteguna da pintxopo teatroaren eguna. 5 mago datoz kalean egoteko, bere gertuko magia egiteko, terrazatan eta usan zehar. Hortik, mago bat aurten Oier Jurado Bizkaitarrak eskainiko digu umentzako 5 deliberi ikuskizuna, magia egumentzako eta familiarentzako. Hori bukatuta, juten gara. Panaderia eta taberneta, zerbait hartzen, eta terrazatik maiaz maia juten direla. 5 mago daude, así que fijo, tokatu zaizula, 3 bat o 4 bat gutxienez. Juten gara gozatzen, noizbenka ondoko mailan entzuten, ze kabroia, ze berriro sartu diate, nola egin dute hau? Eta txalok eta algarak ondoko maietan, horrek esan nahi du ondo goazela, txoko batean egongo da Diego Magoa bere globolfexiarekin egiten, txiki-txikientzako, edo beste, oxigeno pixkat hartzeko, eta hori bukaeran kontzertu bat izango degula, Radio Rebelde talde Donostiarrarekin, covers egiten dituzte. Etorri ziren behin bigarren kafera? Bai. Etorri ziren. Bai, hori, Nagore eta Xabi, eta 80 eta 90 covers edo bertsioak, denok ezagutzen dugu abesti horiek, eta, ez dakit, pintxo pot, hartu duzu zerbait, magia gertuan, dantzatzen dugu pixka bat, eta juten garaia jaialdiari bukaera ematen ez. Eta palmerak jaten dituzu ez, ezagunak dira. Palmerak, auzontako palmerak oso ezagunak dira. Bada palmera turismoa horotzen. Palmera turismoa. Gusten duzte ez, jende gehiago... Eta merendola turismo ere, porque gure aterpera jende asko dator merendolak itea, urte betetzek, eta bai. Eta azken apunte bezala, nik uste dut aipatzeko dala, ia dena euskaraz izango dala. Bai, ia dena. Pare bat testurik gabe, adibidez azken emanaldi hau ez, La vida toroidal, Roseta Gelatz, Rosa Pelaez eta bere semea Arai Pelaez, Araiek 10 urte ditu.
eta monoziklo malabarrak eta bar zoragarria, artista puska, eta bere ama, Rosa, antipodista da, honek ez du esan nahi Australiarra dela, eta egiten du malabarrak oinekin